Argiaren podcasta. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Lareun mililitro jogurrek bi euroterdi balio ditu, litro bat jogurrek, euro bat eta berrogei xentimo balio ditzake, produktu ia identikoak saltokiaren arabera salneurri desberdina izaten dute, eta salmeta zuzenean batzuetan badirudi prezioa iritzira bezala jartzen dela. Elikagaiek balia dutela bai, baina zenbatekoa, nork jartzen duen, nola jartzen den, hori guztia izango dugu hizketagai gaurkoan, prezioa hitz egingo dugu egunarria saio honetan, eta horretarako, Juanma Intxarrandieta dugu gonbidatu, ongietorri, Juanma. Ezkerrik asko. Dira, aurkeztuko zaitut pixka bat, eta aipatuko dugu ekonomia lizentziatua eta Nafarroako Unibertsitateko ekonomia irakaslea izan azarela, baita Entiako teknikari eta gerora bertako kudeatzaile ere. Ongietorri eta, bueno, zer modu zabiltza? Ondo, erretiratua, jubilatua, asko zobeto. Hori da, badezpade azpimarra egin dugu, izana, baina jubilatuta ere badakigu etzabiltzala oso aparte eta zer esan handiarekin zabiltzala. Eta esan bezala, bueno, prezioa, elikagaien prezioa hitz egingo dugu, ez hainbeste agian prezio justua duten edo zenbatekoa beharko luketen, agian horri ere helduko diogu, baina batez ere heldu nahi diogu prezioa nola jartzen den gaiari, eta bueno, horren gaineko hausnarketa batzuk egin ditugu, eta horretarako agian horri globalki helduko diogu, ze leku guztietan dituzte prezioak elikagaiek, eta mundu mailari begiratuko bagenio, lehenengo galdera hori xebera, elikagaien prezioa, produktu baten prezioa nola jartzen den, zer duen horrek oinarri? Ekonomian ikasten dena da prezioa markatzeko eskaria eta eskaintza. Eskaria eta eskaintza gurutatzen dien puntuan sortzen dela prezio magikoa edo pixka bate leia perfektoan edo hoi ikasten da, eta alde batetik badu arrazoi pixka bat, hau da, dudari gabe eskaintza oso handia balima da eta eskari txikia joera izango litzateke prezioak pixka jistea, eta aldiz eskaintza txikiagoa eta eskaera handia balima da prezioak igotzea. Eta adibideak oso hurbila dauzkagu, olioarekin gertatu dena Lehorten ondorioz behintzat parte batean, eta bar, ez? Orduan, orokorrian hori esan daiteke. Gero, askoz gehiago zehaztuta, dudari gabe, nekazaritzan gertatzen diren zenbait fenomeno, agroklimatikoak edo ekoizpena askotan handitzen dela eskaria baino gehiago, badaude, goera batzuk beresiak nekazaritzan gertatzen direnak, ez? Orduan horrek eragiten du baita nekazaritzan, eta gero oso importantea nekazaritzan ekoizten dena, ez dela edozen gauza, elikagaia direla, ez? Orduan nola paite alde hortatik importantea da, ikuste alde batetik oso sektore estrategikoa dela, eta horren ondorioz ere bere garaian Europan nekazaritza politika bateratu bat sortu zuten, sektore estrategikoa zelako, eta nekazaritza politika hortan beste gauzen artean nahi zutena zen nola paite nekazarien errentagarritasuna edo bermatu, batez ere hasiera batean, batez ere prezioen prezioa nola paite duinak edo prezio altuak mantenduz, ez. Orduan, prezioak eskaria eta eskaintzaren ondorioz sortzen dira, baina zegertatu zen adibidez nekazaritza politikaren lehenengo garaia honetan. Prezio duinak jartzen ziren, baina eskaria etzen handitzen eskaintza bezala. Hor da, nekazaritzan gertatu den beste sektore askotan bezala, hobetu direla ekoizteko teknikak. Orduan, bere garaian behi batek 5.000 litro ematen bazituen, oan 10.000 ematen ditu, edo zereal hektarea batek bere garaian 2.000 kilo ematen bazituen, oan 7.000 toki berdinean eman dezake, hobekuntza genetikoa, bazkatzeko modua animaliena, eta barreta barruan. Horrek momentu batean eramaten du ekoizpena haunditzea, hau da, nekazariak oso onak dira ekoizten, oso onak. Bino, gertatzen dena da, populazioa ez bada asko haunditzen,
naiz eta errentak, naiz eta diru sarrerak handitu, ba, elikagaiak gutxi gora bera, elikagaien portzentajia, aurrekontuetan gastatzen den portzentajia, gutxi gora bera ez dela gehiegia handitzen. Eta horren ondorioz ikusten balima da familien aurrekontua zertan gastatzen zen, orain dela 20 urte edo orain edo handela 50 urte, dudarik gabe elikagaietan gastatzen den portzentajia gutxitu egin da. Etxe bizitzan gastatzen dena handitu da, baina elikagaietan gutxitu egin da. Orduan, nolapait, eskaintza asko handitzen badet, eskaria espada tamaina berdinean handitzen, hor gerta daitekena merkatuan da prezio jistea. Orduan, nekazaritza politika bateratuak egin zuena, lehenengo 1960-an, hasi zenean nekazaritza politika, izan zen prezioak nolapait mantendu funtsa publikoekin. Baina, karo, horrekin gertatzen zena zen, ekoizten bada eta espada konsumitzen, almazenak betetzen dira, esnez, gurinaz, esne hautzaz, orduan, eta gero horiek nola atera, orduan, esportatze ziren, hortarako behar ziren diru laguntzak, bueno, pixka bat, nahiko komplexua da han gertatu zena, baina honek justifikatzen du nolapait zergatik gero nekazaritza politika aldatu zen. Hau da, eskaria eta eskintzan arteko oreka falta horrek ekarri zuen aldaketa hori ez. Bueno, aipatu dituzunetatik ari pila diriki dituzulako, baina horreko batean ere esti besarekin izan ginen, eta hor landu genuen nola Jaurlaritzak berak erosi zituela ardo litro mordo bat, eta bueno, politika batzuen arabera ere matxa bertan botatzea gomendatu zietela, gainprodukzio horri begira egoteagatik. Agian hor ere, eta faktore batzuk agertu ditugunez, eta eskari eta eskaintza egin dugu, baina horrek merkatu libre bati ere bide ematen dio, agian hor sartzen dira politikak, alegia prezio minimo bat behartzeko bai, gainpreziorik izan ez dezaten ere baliatzen dira, edo hor ze beste faktore ikusi ditzazkegu. Bai, a ber, nekazaritza politikak tresna ezberdinekin jokatu du sektore ezberdinetan. Bai? Eta oraindik ere horrela gertatzen da. Momentu honetan nekazaritza politikak ematen ditu diru laguntzak hektareako ba, zerealakin edo aragibeekin bazabiltza, baina adibidez ardogintzan edo mahatzgintzan politika beste batzu dira. Hau da, merkatuak nolapait orekatzeko, osea, tresna diferentea dira, ez? Orduan, adibidez, zuk aipatu duzu, mahatzgintzan. Mazgintzan, nahiko azpisektore berexia dela esan daiteke, ez? Momentu honetan, Ego Euskal Herrian, hau da, Arabako Errioxa, Txakolina, Nafarroko Ardoa, Errioxa eta Nafarroko Zormarka duteren artean, gutxi gora bera, ekoizpena egon daiteke 150 milioi litro. Konsumoa, 25-30 milioi litro. Ordan, argi dago, Ego Euskal Herrian ardoa soberan egiten dugula, ez? Ordan, karo, horrek zertara ematen du, ba, dudarik gabe, kanpora bia liber dela. Esportatu behar da, eta horregatik ardo asko esportatzen da. Bestela, ez da uginolako zentzurik. Horrekin batera, badaude zentzugabekeri batzuk nahi bauzu, nekazaritza politikan bertan, ez? Da, da alde batetik, diru laguntzak ematen dira, ba, zuk ezaten duzuna, berdean, ustabiltzeko edo, bendimia egiteko eta mahatzo ikentzeko merkatutik, edo Nafarroan adibidez, azkeneko urtean 4 milioi euro inguru gastatu ziren ardo destilazioan. Hau da, ardoarekin alkohola egiteko merkatutik ardoak entzeko. Baina beste aldetik, Nafarroan gaur egun mahaztien 61% ureztatuta dago. Hau da, lehorreko landare bat, jatorriz lehorrekoa dena eta lehorrean funtzionatzen duena, 161% ureztatuta dago, ba, nolapeit, ekoizpena handitzeko eta ekoizpena bermatzeko, ez? Orduan, batzutan, bai, ez da, orduan, nola mantendu daiteke, voltatzen gara preziotara, mantendu daiteke prezio duin bat soberakinak dauden momentuan, ba, zaila, beti egongo dira, zenbait ardogile, nekazari, abeltzain, ba, gainetik entzeko, merke saltzeko dispozizioan daudenak, ez. Orduan, karo, horrek azkenian, soberakina daudenian, prezioak, logikoa da, prezioak bera ingo dute, ia seguru. A ber, lortzen bada oso ondo esportatzea, adibidez,
Errioxak hortan, segurazki, ba, gauzak pixkat oain arte hobeto egin ditu, nire bere arazo badauzka, ez? Baina lortzen bada esportazio oso prezio honetan, ba, oso zormarka kalitatea handiko irudia duelako, ba, orduan, ba, gainetik hankentzen zuen, esportazioakin, baina bestela, barne konsumoakin izango balitz, edo mazti mordo bakendu, edo... Etengabe, iruditzen zait, etengabe biliko garela politika eta gobernantzen eta prezioaren artean besterekin dutata dagoelako, eta badago beste puntuat, edo prezioa zitze egiten dugunean, badirudi da badagoela horko alderdi ilun bat bezala edo ulertzen zaila dena, eta hori da espekulazioarena, ura bere ere Wall Streeten duela urte batzuk kotizatzen hasi zen, dena kotizatu omen daiteke, baita elikagaiekin ere, eta hor espekulazioa sartzerako orduan, hor nola jokatzen da, edo mundu horrek nola funtzionatzen du, datorren urteko ekoizpenarekin, aurreikuspen horiekin egiten da, hor... Bai, Chicago bursate dena. Bai, bueno, pixkat entzulei ere gerturatzeagatik. Bai, bai, hor badago mundu mailan merkatu bat, merkatu de futuros deitzen zaiona, etorkizuneko ustak saltzen dira eta erosten dira, oraindik ekoiztu gabeak, ez. Bai, eta orduan badago merkatu bat, baina hori ere esan behar da merkatu hori ingelesez commodities deitzen zai, ez. Commoditia dira oso produkto estandarrak, ez? Ba, garia, soia, laranjazuku kongelatua, ez? Orduan badaude, zenbait produktu dudarik gabe horrelako burtzetan kotizatzen dutenak eta salerosten dira, beste batzuk ez. Ez? Orduan hor ere, esan behar da, ez dakit barazki freskoak edo esne freskoa edo, ba ez da mundu hortan sartzen, ez? Orduan beti ere, bagaude alde batetik, prezioak, eskari eta eskaintza, ez? Dudari gabe, hor leia badao, nork ekoiztu merkeago. Leia hori komoditi munduan bazabiltza, leia hori mundu mailakoa da. Bere, ez? Tartean, balima daude mugako zergak eta bar, ba, gauzak pixka taldatzen dira, minio, mundu mailako zerga. Ekoizten duzuna, ardoari buruz hitz egin dugu, ardoak bi zormarka dauzka Nafarroan, Errioxan badauka zormarka, edo Idiazabal Gaztak, ez dakiz zer, horrekin zer egiten duzu. Zure leia mundua asko txikitu, zergatik, be Idiazabal Gazta bakar-bakarrik hemen ekoiztu daiteke. Ekoiztu daiteke lako, orduan, Amerikar batek zindu leiatu Idiazabal Gazta egiten baduzu. Orduan, mundu mailako leia jisten da Euskal Herri mailara. Eta ja zuzeneko salmenta egiten baduzu eta fidelidade bat edo fideltasun bat lortzen baduzu zure zuri erosten dizutenekin edo orduan leia zu eta eroslearen arteko komunikazioa da. Ez orduan hor ere nik ustut dudarik gabe aukeratu berdela zen leian jokatu nahi dudan. Dudarik gabe txikia balimazea eta zure kontsumitzaileekin lan egiten baduzu ez duzu inoiz diru askori gehingo. Mundu mailako ligan jokatzen baduzu eta oso zona balimazea eta behar bada igual aberazten zara ez. Eta zuzaren txikiagatik ere eta nahiz eta zure produktua agian mundu mailan ekoitzia ez izan, dai. Ez du eragiten? Burtxo horretan mugitzen den? Nik daket bintzat, segun ze produktua, zereala egiten baduzu, bai, zereal konbenzionala egiten baduzu. Nahiz eta txikia izan, sartzezea mundu hortan. Ze hor badago zereal mundu bat, garia, garagarra, prezio batzuk, munduko prezio batzuk, eta azkenian horrek eragina izango du. Baina zuk egiten baduzu Nafarroan, Nafarroko alkatxofa edo zainzuria edo, ez. Etorriko da, zainzuria kanpotik bai, etorriko da. Eta leia ingo du, dudarik gabe, baina beste liga bada, batek badauka zigilua Nafarroko zainzuria dela, eta besteak ez. Orduan nolapait desberdintzen duzu produktua eta desberdintzen duzu ze ligan jokatzen duzu edo ze leian sartzen zaren, ez? Hor, beste adibide txuat ekarriko dugu eta agian eskala txikixiagoan olioaren kontua, azkeneko pare bat urtean behintzat, hautsak asko arrotu dituelako, Espainian bi urtetan oso ekoizpen eskasa izan dutela eta preziak izugarri igo dira eta aipatu izan dute Euskal Herriko ekoizleek beraiek ez dutela hain usta txarra izan, edo Espainiarekin aderatuz, beraiena ez dela hain txarra izan. Hala ere, euren igoerak, beraien prezioetan ere eragina izan duela. Bai, bide surfeatzea. Olatu ederra da honean, galtzen deno surfeatzea, ez? A ber, hor nik uste dut ere, desberdintu daitekela, Euskal Herrian olioa, osea, Nafarroan badago estatu
espainoleko mailan dauden olio ekoizle handienetako bat. Bai? Olio ekoizle horrek Nafarroko olibakin egiten du olioa, parte txiki bat bai. Ino, gehiena funtzionatzen du beste toki batzutatik ekarritako lehengaiekin, olibarekin. Orduan dudarik gabe oliba gutxi balima dago, garistetzen da denontzat. Orduan aldo hortatik egon daiteke garastitze bat lehengaia berentzat ere garestiago delako. Beste gauza bada Nafarroan ezpada izan 2022an Nafarroan ere lehortea izan zen izugarria, eh? Baita ere. Baina bueno, zen nori ez dio eragiten lehorteak ureztatuta, olibondoak ureztatuta dauzkanak, Nafarroan 149 olibondoen hektareen 149 ureztatuta daude. Orduan, Nafarroan oraingoz ureztatzeko arazo handirik ez dago, ez da Espainiako hegoaldean bezala, orduan, ureztatutako olibondoak, hoi, bai, printzipioz, ez dutela ekoizpena, ez da ekoizpena jaisten. Enpresa horiek surfeatu dute prezio altuen olatua, ba, nik esango nizuke, ni, eske, fijatu naiz gainean, ni landareko bazkidea naiz, landare da Iruñerriko kontsumi itzaile ekologikoa. Gero erelduko diogu horri, bai, eh? Bai. Orduan, ni fijatu naiz, landaren oliba olio ekologikoa, Nafarroko oliba olio ekologiko iru lau marka saltzen dira, eta hoiek betidanik ziren olio konbentzionala baino garistiagoak. Bai? Ba, esaten zakegu, olio konbentzionala 5,50 € zegoen, ba, landareko olioa 9,10 € egoten zen ekologikoa izategatik, eta bar, hoi bai, mundiala oso ona, eta orain etorri da garestitze prozesu hau edo garestitze garai hau, eta oliba olio konbentzionala igo da 11-12 € litroa, landareko olioa gutxi gora bera prezio berdinetan dago. 11-12 €, batzuk igual 13, baina esate dizutena da, nolapait bide laburrekin, eta hori da pixka bat nik uste dut interesgarria dena, ez? Oso merkatu globaletan jokatzen baduzu, jokatzen duzu, datorren prezio eta datorren arazo eta datorren merkatuen hauskortasun horretan jokatzen duzu, ez? Orduan, momentu batean ustak gutxitzen badira, prezio altuak etorriko dira, eta usta oso ondia bali madia, segurazki prezioak igual gutxikiago izango dira, ez? Jokatzen baduzu oso zuzeneko harremanetan daukazun salerosketaren mundu hortan, nik uste badago la fidelidade bat, eta orduan, ni asko poste naiz, ba, gure elkarteko olioa pikin bat igo da, baino desde luego ez da igo euneko 100 beste olio igo den bezala, igo da 110, 115, eta orduan, bueno, alde hortatikan poste naiz, zer lortzen dugu azkenian olako elkartetan ta, askoz egonkortasuna handiagoa prezioetan, bai nekazarientzat eta bai kontsumitzaileentzat. Orduan, claro, gero hor prezioak noizbait jaisten badira 5 €, gero hor guk mantendu behar dugu gure nortasuna eta esan ez gu, nik segitu gut pagatzen 10. Bueno, ez da erraxa, logikoena da, esatea, oan postean da gora, banoa. Eta gero garistez malo da, ordan banator, ez? Bueno, ba, pixka bat ez dakit. Bueno, oi, olioa ere, segun non erosten duzun edo, prezioak ez tira hainbeste aldatzen edo. Aldartatik eta landareko kide zarela esan duzu, Iruñerrian dagoen produktu ekologikoen kontsumitzaile talde bada, badakit ez duzuela dena ekologikoan izaten, baina... Bai, dena. Dena? Dena, bai, bai. Bertakoa, bai. Garai batian ez, orain bai. Ah, bale. Bertakoa behintzat eta gertukoa bai. Sustatzen zuela banekien. Horri dagokionez eta zuek kontsumitzaile talde bat izan da, ze indar izan dezake kontsumitzaile talde batek, ekoizpenari dagokionez, ez agian prezio ez bakarrik baizik eta ekoizpen duin baten alde ez, gero horrek prezioan noski isla izango du. Baina ze indar izan dezake kontsumitzaile talde bat egoteak? Edo prezioa ekoizleak bakarri jartzen du? Ez, prezioa dudari gabe, a ber, gure kasuan, esango dizut landarek gutxi gara bera nola funtzionatzen duen. Landarek bitartekariekin borrokatzen du prezioa akara perro esaten dena gaztelaniaz, ez? Osea, karo, zuk ez dakize prezioetan jartzen baduzu bestetokitan, nik ere borrokatuko dut prezioi. Baina nekazariekin gaztelaniaz prezio aceptante, zera, da, onartzen dugu beraiek jartzen duten prezioa. Eta gero landarek jartzen diona da, margen bat pixkat landareko gastuak edo kubritzeko, ez? Orduan,
landarek ze eragin, edozein kontsumitzaile elkarteak ze eragin izan dezake, ba, dudari gabe, zure helburuen artean, baloratzen baduzu ez bakarrikan ekologikoa izatea, baizik eta bertako ekoizpena izatea, nolapait aukera bat ematen diozu nekazariei bertan ekoizteko, ba, zuk kentzen diozulako nolapait beraik ekoizten dutena ez. Eta leheno esan bezala, kentzen diozu oso modu berexian, hau da, landaren, badakizu, nekazarien produktuak, hau da, barazki freskoak, edo lekak, edo horrelako, edo zerealak, edo orain garbantzuk, edo. Zu badakizu, hor, landaren dagoen prezioaren 165-80 nekazarien zadela zuzenean. Hoi oso zaila da esatea beste edozein merkatura joaten balimazea, merkatu hipermerkatutan ta hola, ba hor nekazarien zate ondaiteke 185, gehienez 180, normalian merkatu konbentzionalean eta bitartekari desente daudenean ta prezioak biderkatzen dira, bider 2,5, bider 3, edo bider 5, kaso batzutan bider 9, limoiak eta batzutan entzuten dira, zifra oso, bueno, exageratuak, ba guk badakigu gure prezioa ordaintzen dugunean zerbait erosita 165 nekazarien zatoala ez. Alde batetik hori. Beste aldetik, bai beraientzat eta bai guretzat, prezioak askoz egonkorragoak izango direla. Hau da, letxuan prezioa konbentzionalean aldatu daiteke 100, segun letxu asko dagoenean, prezioa jaisten dira lurrera eta bestela igotzen dira. Gurean ez. Gurean prezioa pixka bat aldatzen dira, ze batzutan uztak ahonditzen dira, tomate garaian eta bar, baina normalean egonkortasun ahondiago daukate. Hoi oso interesgarria da bai nekazarientzat, baina baita guretzat ere. Eta honekin guztiarekin, ezke bain dela gutxi egin dugu ikerketa bat, bai, ba, pixka bat prezioen eromen hau edo sortu zenean egin dugu ikerketa bat, nolapait konparatuz landaren dozkagun prezioak eta konbentzionalian hipermerkatutan erosi daitezken prezioak edo ez. Eta hor ikusi dugu, alde batetik, gure nekazariak gehiago kobratzen dutela, ekologikoa egiten dute, eta bueno, gehiago kobratzen dute. Baina bigarrena, eta nahiko harri-harria da, guk merkeago erosten ditula zenbait produktu. Hau da, produktu freskoak, tomatea, letxuga, kalabazina, piperra. Gure prezioak, eroslarentzat dira, hipermerkatutan daudenak, baina merkeagoak. Beste batzuk ez. Hau da, abeltzantzan munduan dauden, eta batez ere abeltzantza intensiboan dauden produktuak ez dira merkagoak. Ez sistema ekologikoak, pentsu ekologiko erabiltzea behartzen du, eta pentsu ekologikoa, zereal ekologikoa, eta hor, kate bat sortzen da, garestitzen du asko ekoizle prozesua, ekoizpen prozesua. Baina barazkiak adibidez, merkeagoak edo zigaitezke. Zorduan, hori ere pixka bat, askotan entzuten dena, ezke produktu ekologikoak bakar-bakarrik aberatzen zadia, ez? Ba, ez du zergatikan izan behar. Berez, bitartekariak entzen badituzu, eta harrema bat egiten baduzu ekoizleen eta kontsumitzaileen artean, ba, hor lortu daitezke oso gauza interesgarria bi partentzat, ez? Horrek berekin dakar kate motza izan behar duela, ez? Duaria, bilbide motzeko bidein behar dutela. Eta ari gara pixkat, eta espekulazioa eta askotan aipatu dugu, eta badirudi ekoizleak, bueno, ba, irabazia dituztela etengabe, baina ez da berria esatea ere, askok beren ekoizpen kostuen azpitik saldu behar izaten dituztela beren produktuak. Hori nola ulertu daiteke, hori nola posible, zergatik gertatzen da hau? Gai, sensiblea, komplikatua bai. Dana erreixa etzen izango, Jon, da. Asko entzuten da, ekoizpen kostuak prezioen gainetik daude. Eta batzutan bai, beste batzutan ez. Batzutan bai, argi dago. Aztertzen badugu, hor kontua eta guazen pixkat atzera ez. Estatu Espainolak ateazun lege bat, pixkat baliokatearen legea edo, eta hor momentu batean transposizio bat izan zen Europako direktiba zuzentaragoan batena, eta ministerioa sartu zuen gai bat oso, oso, oso komplikatua. Eta jartzen du, salmenta prezioak ezin dutela kostua baino txikiagoak izan. Baino, zegertatzen da, ez duela esan nola kalkulatu erdien kostuak. Eta hor, potaje derra dago. Zergatik, prezioa badakigu zer den. Kilo bat aragi, o kilo bat gari, edo prezioa da pagatzen digutena.
Zer gertatzen da kostuen artean? Hor badaudela zenbait gai komplikatu bat. Alde batetik, adibidez esnea ekoizten denean, ez da esnea bakarrik ekoizten. Aratzeak ekoizten dira, txokorrak eta saltzen dira, aragia saltzen da. Orduan, hor inberko litzateke nolabait inputazio bat, eta hori erabaki behar da nola egin. Bigarren partea, oso importantea, ekoizle batek, bestela, pixkat, batzutan harridura sortzen duena, ez jo, ekoizpen, prezioak dira kostu baino ikiagoak. Baina, orduan, nola bizi dian ikazaria. Horria. Gau, galdera potentea. Orduan, ze gertatzen da, batzutan prezioak kostuen beheti daudela, baina, badago, atal bat oso potentea zuentzioak. Orduan, karo, Europako nekazaritza politika bateratuak 2001 eta 2003 erabaki zuen erreferentzia hoiekin eskubide batzuk banatzea nekazarien artean, bai, derechos historiko, eskubide historikoak, eta hoien arabera hektarea bakotxeko kobratzen da diru laguntza bat. Berdin gutxi horara zeko izten duzu. Baina, bueno, historia batekin oso komplikatu. Orduan, karo, nik aragiaren adibidea. Aragia ekoizpen kostua prezioa baino altuago da. Egarri dago. Zugu gazten hartzen baditugu kostu guztiak, sartzen badugu nekazariaren soldata duin bat. Eta hoi dena, kiloen, aragi kiloen, kiloekin banatzen badugu, ateatzen zaigu kiloa prezioa baino kostu altuagoa. Ze gertatzen da beltzainekin? Ba, gero badauzkatela, diru laguntza batzuk erabiltzen dituzten hektarearen arabera, eta esan genezake, diru laguntza eta prezioekin nolapait salbatzen dutela edo o lortzen dutela beraien bueno, beraien jardueran jardunalizatea eta nolapait bizitzeko zea bat soldata bateo sortzea. Horren arazoa zein izan daiteke eta ulergarria da. Azkenean abeltzainak edo nekazariak nahi dutena da beraien ekoizpenaren ordez prezio duin bajaso. Eta ez diru laguntzen menpe egonez. Hori da. Bestela badirudi ez dagoela errentagarria ez izatera bidera duta dagoen sektore bat dela nekazaritzarena. Diru laguntzak behar balen baditu bere bizi baldintza duin batzuk lortzeko? Zenbait azpi sektoretan, bai. Zenbait, hau da, bai aragi behitan eta bai aragitako arditan eta, bueno, neurri txikiagoan esnetako ardiak edo esnetako behiek edo zereala, bai, bai. Horre, beste sektore batzutan, adibidez, txerri industrialak, horrek ez du diru laguntza zuzenik, horre jokatzen du, izugarrizko zereal tonak jaten dituela, eta zerealoi subentzionatu dago. Horre da, nolapait zeharkako diru laguntzak edo jaso alditu zerritegi, zerri ekoizpen industrialak edo oliasko ekoizpen industrialak. Bino hor ja, sistema batzuk dira, non, nolapait volumen handiekin eta margin txikiekin, ba bueno, ba ai dira, oraingoz ai dira. Hor ikustekoa da ze hor ere hor sartzen gea beste mundu batean da abeltzantza integratua. Hau da, berez Nafarroan, adibidez, Nafarroan momentu honetan gizentzen dira 500.000 zerri urtean. Iaia zerri bat biztanle bakotzeko. Zerri hoiek nor gizentzen ditu, bueno, horratzean badao nekazari bat, abeltzain bat, pentsu ematen eta bar, baino nolapait sistema guztia ez du kudeatzen abeltzainak sistema. Kudeatzen du integradora handi batzuk. Hau da, adibidez, Vals Companys Katalunian edo Costa Aragonen, dira mundu mailan 22. eta 30. zerritegi, zerri enpresa handienak, mundu mailan, Denak dira txinakoak, gero estatu batuetako baten bat, eta gero sartzen dira Espainiatik bi, Katalana eta Aragonesa. Hoie dira, Nafarroan gizentzen dituzten, zerria gizentzen dituzten enpresak. Horrek zeik hartzen du, ba lan esan dakoa, hauskorta, osea, oso sistema fragilia, ez, hauskorra, ez, azkenean dependentzia da, Brasilia ekartzen diren soia, zerria txinara bialtzen da gehien bat, 2.000 milioi kilo urtean Espainia bialtzen du txinara, eta tartean dago integradora bat, orduan da sistema bat oinekazaritza da, oie baserritara dira, ba, ez dakit. Bueno, badiren edo ez diren baino eta gero preziora pixka bat bueltatuta ere, hori merkatu libreko itunak izango lirake hor tartean sartzen direnak eta orain gutxi ere aipatu izan dena protestetan batez ere. Dai.
Merkatu libre horrek ere porrot egin duela. Horrek berak porrot egin duela, baserritarrei ez dizkiela prezio duinak bermatzen inundik inora, eta hortik ulertu daiteke, diru laguntza, bukatu da herritarrontzat elikagai merkeak eskuratzeko aukera hori, alegia, hemendik aurrera prezioak gora egin besterik ez dute izango? Ez dakit. Alegia, orain, alako ekoizpen handiei esker, eta, bueno, hain batean espekulazio batik ere bai. Lortu da, elikagaiak oso modu merkean saldu alizatea agroindustria horri esker. Baina orain, azkeneko protestetan ere, eurak bai oso egoera zaurgarrian daudela aipatzen ari dira. Horrek esan nahi du, edo ulertu daiteke, hortik ere prezioak, ba, bereientzako ez direla egokiak. Igoko ote diren da galdera. Agian ez da gauka erantzunik, A ber, dudari gabe azkeneko bi urtetan gertatu dena oso gauza beresia da. Historian zehar, joera, nekazaritzan dauden likagaien joera edo beherakoa zen. Hau da, normalian nekazariak saltzen zuten likagaien prezioa KPI-ren azpiti joaten zen. Etzen igotzen KPI bezala. Hoi, beti ere esaten dut, segun eta ze ereduakin zabiltzan, ez? Hau da, zuzeniko salmenta egiten baduzu, ba hor gauzak diferentia dira, ez? Bino, merkatu normalean prezioak behera egiten zuten. Azkeneko bi urtetan gertatu dena da, elikagaien prezioak KPI-ren gainetik joan direla kontsumitzaileentzat behintzat, eta nekazarientzat ere desentigo dira. Zergatigo dira? Kostuak izugarri direlako. Hor bai bagoela, nire ustez, bueno, hor Olibaren kasuan aipatu du baita lehortea, ez dut, kaso bako txian diferentia da, ez? Mio dudari gabe, 2008 batean, eta Ukrania tartean, gerra, bueno, olako historiak, urearen, hau da, nitrogenoaren prezioa izugarri gozen. Izugarri, ba, bueno, dispara. Orduan, nolapait horrek ongarritze prozesua garistitzen du, eta hortik atzetik ere beste prezio guztiak gora intzuten, ez? Gora intzuten, esne haragia eta etzuten momentu berdinen gora egin, minio gerostik baita ere gora egin dute. Orduan, nolapait, orain dauzkagun prezioen, egon daiteke dudari gabe espekulazioa, kaso batzutan aprobetsatu egiteke horlako egoera espekulatzeko, nio bestela ere kostuak izugarri go dira, nio kostuen atzetik prezio gehienak ere igo egin dira. Orduan, etorkizunerako elikagaien prezio garestiago izango dira, ba, oso mundu mailan hartzen baitu gauden egoera, ni baietz esango nuke, eta ez dut izan nahi eskorra, ez, pesimista, baina dudari gabe, klima aldaketaren gaia hor dago. Klima aldaketa ekarko ditu lehorteak, bueno, uholdeak, orduan horrek ez du laguntzen nekazaritzen produzioa egonkorra izateko. Beste aldetik, ze gertatzen nahi da, bale, Ukrainiako gerra izan zen, minio gana inegia, itxasoko horriaren arazoak, barkoak eman behar dutela Afrikako buelta, ba, zergatik, ba, azkenian, hor istilua daudelako, eta orduan dudari gabe porteak orain arte egonden nolapait magia gure mundu mailako sistema hontan izan da logistika eta porteak oso merkea zirela. Oso merkeak. Lortu zen kontainerren bidez, lortu zen logistika bat oso merkea punta batetik bestea bialtzeko elikagaiak. Karo, hoi ja espalima da hain erraxa merkea, dudari gabe porteak onditzen badira kanpotik etortzen den lehen gaia edo likagaia edo dendena garaiztitu ingo da. Hau da, momentu batean, nio gatzen aiz, Jose Bobek behin aspaldia ipatze zuen, Jose Bobe aktivista famatua, frantziarra, horrek esaten zuen, noizpait Amerikarrekin azerratzen badia, Europako abeltzantzak hiru hilabeteko bizi aupena dauka. Gure soja dependentzia gatik. Hau da, Europan erabiltzen den proteína haraki egiteko, Brasiletik. Bueno, Espainiako kasuan, 165 Brasiletik dator. 3.000 milioi kilo soia ekartzen dugu Brasiletik urtero, gure batez ere gure ganaduaren zatez. Orduan, nolapait horrek zer eragiten du oso sistema uzkorra. Hau da, ez da, oso garai batian gauzak ez ziren zoragarriak ere, baina bueno, ba, nolapait ganadua bazkatze zen bertan zeuden baliabideekin. Orain, ekoizpen handiena, zerria, batez ere
izentzen da zereala eta Ameriketatik ekarritako eta zereala ere importazio handienak Europan dira artoa eta soia gehien bat Hego Ameriketatik, Brasiletik eta barruan horren menpe gaude. Eta dudari gabe edozein istilu dagoela prezioak gore kostua gore ingo dute eta prezioa gore ingo dute. Oiargi da. Orduan egoera desde luego está bueno, ba oso sistema uzkorrean gaude, dependentzia handia daukagu zenbait lehengaiekin eta horregatik ni gustu beti berriz ere aipatu behar dela balora ditzagun gure baliabideak, gure nekazariak, gure klikagaiak eta gure kate laburrak hori dena bermatzeko ez. Hori ari nintzen pentsatzen agian ondorio sinplea zela, baina esaten ari zinen guztiarekin dutzen zela, bagian beste eredu batzu, ba, eredu txikiagoak, agroekologikoak bak edo, erresilienteagoak izan daitezkela alako gaietara, ez agian erabat independente, baina bueno, horrelako mugimenduetara eta ba, egokitzeko aukera gehiago eskaini dezaketela agian. Eta horri lotuta, eta hori lotuta agian zuzeneko salmenta edo azoketako salmentarekin, badirudi edo uste da merkatu handietan, supermerkatuetan elikagaiak merke ditugula eta azoketan garesti. Zegit hori mito bat ote den edo nola ikusten duzun, edo garestitasun hori eren nola kalkulatu daiteken alako, alako hauzietan. Bueno, beti ez da egia, leheno ipatu dizute landare eta barazkien kontua, eta ez da barazki, ez dira berdinak, da, barazki ekologikoak eta hipermerkatuta konvenzionalak, osea, que, orduan, alde hortatikan, argi dago, beti ez dela egia, eta kontsumitzaile guztiak egin dezakegula apostu bat edo zeo zerre pixkatorren alde ez. Bestela, dudari gabe, azkenian, haundiak beti badu aukera gehiago alde guztietatik kapital gehiago manejatzen duelako, negoziazio aukera gehiago daolako, daukalako, orduan, duderi gabe, segurazki nekazaria handi batek, edo elikagai ekoizlea handi batek, unitate bat saltzen badu, berdintzaio, galtzen badu edo ez, baina asko saltzen baditu, eta hipermerkatuak asko erosten dituzte, orduan bai, sartuko dela negoziaziotan, prezioak raskatzera ze kantitate handia edo menpekotasun handia dauka saltoki horrekin, ez. Orduan dudari gabe, ba aukera gehiago dauzkate, baino ez da beti horrela. Ez da beti horrela eta leloko landareko adibide jarri dizut eta nik uste dut aukera bakarra nolapait bertakoari erosteko, bertan ekoiztutako erosteko, eta bide hortan ba, ez jarakiri ez egiteko, edo ez, jo, ba, kriston dirutza gastatu behar dut, da, nolapait, bitartekariak hor, gaur egungo sisteman, gero eta bitartekari gehiago daude, ez dakit inork txistera jartzen duen zoa beratza delako, bino dudari gabe, bitartekari asko daude, eta bakotxak porcentaje bat hartzen badu, azkenian prezioak garestitu egiten dira. Guk landaren adibidez ikusten duena da, zuzeneko harreman, ebalin baduzu, lortu daitekela nekazarientzat prezio behagoa, eta kontsumitzarientzat prezio behagoa, nola bitartekariak enduta. Ba, horrexekin itxiko dugu. Osea, bi aldeak garaile ateratzeko edo behintzat hobetosiago paratuta. Eta nik askotan aipatzen dudana beste nik uste dut interesantia dela Bandana Shiva, Indiako aktivista oso famatu bada, eta behin Fiko ban egon zen Irunen, hitzaldi bat ematen, eta zantzun, ba, bueno, mundu mailako elikagai sistema aldatu hartzela, eta bar, eta orduan bate galdetu zion, ez? Bai, bino, gu sinpleako lasein dezakegu aldatzeko eta Bandana Shiva esan zion edozein biztan, edozein kontsumitzaileek, edozein pertsonak egunean hiru aukera dauzkala sistema aldatzeko, gozaria, bazkaria eta faria. Ba hoi da, ba nolapait zer erosten duzun, nun erosten duzun, sistema aldatu dezakezu edo ez. Horri amaiketakoa eta merienda ere gehituko dizkio gurean. Eskerrik asko, Juanma, gurean izateagatik eta ba, prezioen gaia bintzat, ba, hobeto ulertzen laguntzeagatik. Eta zuri entzule, ba, besterik gabe, zuretzako ere argigarria izan den saio hau, eta aipatuko dizugu. Hoi bezala, egunarria saioa, argia.eus eta bizi baratzea atarietan ikusi ahal izango duzula, eta gu, hurrengora arte, hementxe agurtuko garela. Ongi izan.